Menta liburutegi biltaria abiatu daia da. Furgoneta errepidean dabil herri-zerriko itzuliak egiten helburu argi batekin, liburuak jendeari hurbiltzea. Oartu niz, bazirela erremuak aski urrun direnak mentatik, eta usu gomitatua izan niz gertakarientzat, merkatuentzat, eta bai oartzen niz bazera eskaira bat, sustute euskaraz, eta pixkanaka ideia handitu da, eta erabaki dut jendearekin, kamioi bat erostea. Duela hilabete jarri zuen martxan liburutegi biltaria Charlotek. Momentuz, asteazken eta ostiraletan abiatzen da, eta herrien itzulia taldean prestatzen du joango den tokiaren eta herritarren baitan. Lekuak hautatu ditut, zentadeia han bezeroak baititut, eta bazen bai eskaira. Eta leku guzietan baditut harremanak lekuekin adibidez Lartzabalen, bada Ezpeletena, da ostatu kulturala, eta deia antolatzen dituzte zenbat gertakari, animazioa, eta nahi nuen liburuak gehitu, ez dakit nola erran, baina bada deia dinamika bat, eta ni etortzen niz gainera. Iparraldean hiri eta herri handienetan salbu ez dago liburu dendarik. Maleruski ez baita posible irritipi guztietan liburu denda bat ukaitea, ez da posible, baina kamiona da alternatiba bat. Bai. Furgonetan eramaten dituen liburuak hautatzea ez da erraza. Ez zaila da, hautatzea zenta bada leku gutiago, baina hala ere stoka da pixkat menta bezala, beraz pixkat denetarik denentzat, biztan da euskaraz eta frantsesez, eta bada stoka finkoa eta gero moldatzen dut pixkat hautaketa. Beraz adibidez, Lartzabalen badakit, badira euskaldunak gehiago, beraz hartzen ditut euskarazko liburuak, gehiago pixkat, eta adibidez joan den astean Azparnen nintzen, festivalaren zat, eta hartu ditut poesia edo liburu ederrak, moldatzen dut hautaketa. Baina barnean badira deia kasik 600 liburu. Manaketak ere egiten ditu eta proposamen berriei ere irekia da. Duela 4 urte zabaldu zituen ateak Ortzaizeko dendak eta bilan biziki positiboa egiten du. Izan ere, liburu denda izatea zarago, kulturgune ere bilakatu da, liburu aurkezpen, atelier, topaketa eta kontzertuekin. Falkonden niz zenta ez baita ene proiektua, bakarrik baina kasik kolektiboa da, oai, eta adibidez, bada elkarte bat ondoan, eta sustengatzen naute gertakarien zat. Hartzen dute parte bat antolaketan, eta bikaina da. Charlotek jada bezeroak ezagutzen ditu eta euren gustuetara moldatzen da. Xedea beste herrietako bizilagunen gustuak ere ezagutzea litzateke, harremanak indartzea eta saretzea, liburuak eta kultura erdigunean jarriz, Ipar Euskal Herriko barnekaldeko liburuzain bilakatuz. Ni biziki kuriosa niz, eta bikaina da jendearekin harremana, enelaneko parte maiteena da, eta ideia zen ere jende gehiago unkitzea, jende gehiago ezagutzea, eta gero pentsatzen dut ere kamiona nola erran erresago dela, zenta batzutan ez da erres liburu dende batera sartzea, eta kamionarekin erresago da, ez du beldur egiten, eta ikusten dut, adibidez bankan, ez nuen esperantzia handirik, eta zinez argitu nahu. Bai. Eta jende berria, ez ziren ene bezeroak, ez nituen ezagutzen eta bikaina da, helburua zen, zinez.